Bueno, atxaldean denoi ongitorria gaurko udalbatzarrara, ohiko udalbatzarrara, eta beti bezala azten geha lehendabizi puntuakin, eta azkeneko akta onartzea, urriaren 21-koa. Herme, PS zerbait ikusi du zuzentzeko puntonen buruz. Euken, Bildu zeure zuzentzeko, aurtzanek, ez da, orduan ontzat ematen dugu. Eta bigarren puntura guaz. Bigarren puntuan, tokiko gobernu batzarrak, alkateren eta zinegotzen ordezkarien ebazpen berri ematea. Ez dakit zerbait ikusi duzu ez, zerbait zuzentzeko ez. Edozein momentutan, beti bezala, edozein momentutan, zuarritu zerbait, pres gaude. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea. PSE, Herme, zerbait ez, euken zerbait puntonetan ez, agurtzen ez da, azten geha ja puntu zehatzetan, eta laugarren puntuan dakago aporen aldaketari aurkeztatuko alegazioen erantzuna eta aporen aldaketaren behinezko onarpena. Horren dela ja hilabete batzuk aurkeztu genuen aporen aldaketa proposamena, jende horran egon da, alegazio desberdinak egon dira, eta ekartzen dugu erantzunak, jorratu ditugunak lurraldeko eta jasangerretasukun batzorde informatiboan, eta landu genuen, eta hasieran proposatzen dena da Jose Luis Pinedo Fernández Janok egindeko alegazioa ez estea, Jagoak Horta Babilonia NASL-aren izenean egindako alegazioa ez estea ere, eta Miguel Arrata Iparragirre jaunak egindako alegazioa ez estea ere. Landu genuen batzordean, nala ere nahi baizu zerbait esan edo zuen posizioa azaltzea, mesedez azten geha PSrekin eta Sí, bueno, nuestro grupo, visto que el tema es como bastante técnico, ¿no? Entendemos que, que visto el informe de la arquitecta municipal, tanto así como la secretaria municipal y el informe jurídico de Araudi, pues nuestro voto va a ser a favor. Eskerrik asko, Euken, Bilduren posizioa, mesez? Guk lehen aipatudan bezala modifikazio txikiak egin beharra, pentsatzen den modifikazioak egiten direnean akta zuzenduta bidaliko dala. Eta horretaz gain gu emandan prozesuarekin ez gaude guztiz ados, orain arte eduki ditugun batzordeetan esan dugun bezala, eta azkeneko plenoan ere azkeneko plenoetan aipatu degun bezala eta abstenitu egingo gea kasu honetan. Eskerrik asko Euken, hortzen jotaren posizioa. Gure aletikan urnetako garapenerako egiten diren urratsak edo ematen diren urratsak bai etxe bizitza gehiago izateko edo bai industria gunea garatzeko ematen diren pausuak begionez ikusten ditugu eta gure aldeko bozka izango da noski. Eskerrik asko. Bigarren txanda nahiago dezue, Herme, ez? Euken, zerbait gehiago esateko, puntu honetan. Gure aldetik etxe bizitzak beharrezkoak direla argita garbi geratzen dan gauza bat da. 2014an garatu behar ziren guneak direlako bai Babilonia edo bai Azkarate edo bai Trankatxeta. Egia da gure abstentzioa alde horretatik handi horregatik ez dugu aurka bozkatu. Ados, zerbait etzeko ez. Orduan edoia ez basez inporta erabaki irakurtzen duzu. Horren bestez, osoko bilkurari proposatzen zaio honako erabaki hauek hartzea. Lehenengoa, egindako alegazioei dagokionez, Jose Luis Pinedo Fernández jaunak egindako alegazioa. Alegazioa esestea proposatzen da, egungo plangintzatik gaur egun indarrean dagoen edozein lehentasun ordea kentzea izan ezik. Naiz eta eskaera hori dagoeneko sartuta dagoen aldaketa espedientean. Jagoak Hortak Babilonia NASL-en izenen egindako alegazioa,
esestu egiten da, Miguel Arratiparregir jaunak egindako alegazioa esestea proposatzen da. Eta bigarrena Urnietako aporen lehengo aldaketa behin-behinean onartzea proposatzen da, eremu urbanizagarriak garatzeko ezarritako ordenari dagokionez eta ausazko joko aretoak arautzeari dagokionez. Eskerrik asko idea. Aldeko bozkak. Kontra, abstentzioak. Eskerrik asko, nortzen da. Bosgarren puntuan dakagu Urnietako udalerriko kale garbiketako kontratua luzatzea. 2022an esleitu genuen kontratu hau, kasu honetan Urnietako udalerrian kale garbiketa, irabazizun FCC Medio Ambiente SAU, eta, kasu honetan 3 urteko kontratu bazan, gehi nik uste dut 3 luzapen urtekoa. Urtebeteko 3 luzapenak, aurre ikusita zeudeten. Orduan, kasu honetan, egiten duguna da, lehendabiziko aurre luzapena egitea. Hau jorratu genuen lurdaldean, ala ere nahi behar zerbait esan, egiten dugu ronda bat eta zaltzen dugu. Euken zerbait esateko puntu honetan. Eta, orduan, idoi ez oso importakoz. Horren bestez osoko bilkurari proposatzen zaio ondorengo erabaki hauek hartzea. Lehenengoa, FCC Medio Ambiente SAU SAUrekin sinatutako Urnietako udalerrian kale garbiketa kontratuaren luzapena onartzea. Urte beterako, 2025ko otsailaren batetik, 2026ko urtarrilaren 31 arte, kontratu arautzen duen administrazio klausulen plieguan ezarritakoaren arabera. Luzapen hori nahi eskoa da, enpresa buruarentzat kontratuaren iraupen epea amaitu baino 2 hilabete lehenago jakinarazten baitu. Bigarrena, 403.683,55 euroko gastua onartzea eta xedatzea, gehi dagokion beza, aurrekontu sail honen kargura. 6.5 zenbakiko aurrekontu saila. Eta hirugarrena, luzapenaren onarpena jakinaraztea kontratistari dagozkion errekurtsoak adierazita. Eskerrik asko idea. Aldeko bozkak. Agotez, eskerrik asko. Zigarren puntuan dakago urteetako taxien tarifen onarpena, kasu Urnietako tarifa. Esan dugun bezala, Oarsoaldea, Donostialdea eta Guruntzaldean artean sortzen ari gara zona regimen espezial bat, orduan erabakia izan da zona regimen espezial burutu arte edo garatu arte tarifak kongelatzea. Orduan ekartzen duguna da tarifaren kongelazioa edo iazko tarifak mantentzea. Eta konpromisoa dago ere, sortzen dugunean zona regimen espezial hori, orduan landuko dugu taxisteekin eta odena tarifak eta bar. Landuta dago batzordean, ala ere, nahi bezu zerbait esan, PSRM, zerbait esateko, ez euken zerbait esateko. Ez, nik uste dut garrantzitsua dela ipatzea, taxistekin, beraiekin hitz egin dan zerbait dela eta horregatik ekartzen dela mai honetara. Bai, hori da. Azkenean, gure kasuan Buruntzaldeko taxiren batzordea egin genuen, adostasun batekin beraiekin, eta taxista guztia zeuden, eta herri guztian errepresentazioa zegoen, eta adostuta dago denon artean. Agurtzen ez zerbait gehiago, nahi zu behitu zerbaitaz. Orduan, ez oso importa. Horren bestez, osoko bilkurari, honako erabaki hauek arditzan proposatzen zaie. Lehenengoa, 2025 urterako taxien herribarruko tarifen luzapena onartzea, eraskinean jartzen duen bezala, ariketa Buruntzaldeako, Oarsoaldeako eta Donostiako udalek sustatutako araubide bereziko eremu berri bat ezarri arte. Bigarrena, erabaki hau, G-Taxi, Gipuzkoako taxisten elkartea, eta Agitax, Gipuzkoako taxisten elkartea, Asociación Guipuzcoana del Taxi elkarteei jakinaraztea, dagokion ondorioetarako. Aldeko bozkak. Batez, eskerrik asko. 7. punturagoaz, galdera eta eskariak, PSRM zerbait galdetzeko edo eskatzeko, Euken, EH Bildu. Bai.
Guk gure aldetikan gaur onartu den aktan badakite batzordean aipamen bat egin zenuten, eta aktaren arabera alkate jaunak esandakoa izan zen pleno honetan Harrobiaren gaiaren gaiazo itzengo zula, bai? Hori da gaur onartu egun aktan, ez dakite gai hori ekarri dezuten edo ez, galdera hortikan dijoa. Bai, bale, puntua eraman genuen batzordera. Nahi duzu tratatu ere plenoan, ez dakit, gure partetik eman, azalduta, lo damos por explicado, ez dakit nahi baizu jorratu hemen puntu hori, jorratzen dugu. Bestela, pues, lo damos por explicado. A ber, nik uste batzordeak barruko gauza badia eta plenoa herriaren txako egiten dela, eta eraberean aurreko udalbatzan esan zenun bezala, udalbatza honetara ekarriko zenula gaia, nik uste dut herriak azalpen bat behar dula gai horrekin. Bueno, pues nik uste dut errepikatuko dutela batzordean esan genuen, azkenean bere garaian hau luzetik dator Harrobia eskatzen du, bueno, azkenean arazo badaka, la ley de minas eskatzen die pauta batzuk edo arau batzuk dakate, tienen una normativa concreta que lo que hace es que les piden que tengan cerrada la instalación. Se da la singularidad en este caso de que por mitad de la actividad, o mejor dicho, a través de un camino público está situada en mitad de la actividad. Lo que intentan ellos por su parte es, pues en primer lugar, una permuta de un camino público existente por un camino alternativo que pudieran realizar. Desde el ayuntamiento no nos negamos, habría que ver un poco las condiciones del camino y se empieza a hablar del tema. Y bueno, pues se va avanzando en el tema ese. Cuando en principio sobre plano tenía buena pinta el tema, pero no se concretaban las pendientes. Llegamos al momento en que el camino está hecho y las pendientes son extensivas. Entonces lo que se procede a decir es que en esas condiciones no se puede realizar la permuta. Y básicamente es eso. Sigue el tema encima de la mesa porque pues, hay una normativa que ellos tienen que cumplir. Entonces, en el momento en que estamos ahora, lo que tienen que hacer es una propuesta de cómo van a solucionar el tema. Evidentemente es un camino público y cualquier persona que quiera acceder al camino como tal, pues tiene derecho a transitar por ahí y no puede la cantera poner ningún impedimento. Entonces, pues estamos a la espera de que la cantera pues haga una propuesta de cómo va a solucionar ese tema. Y por su parte pues han pedido una legalización pidieron una legalización del camino ese que construyeron y bueno, pues estamos en ello. Guk gogoratu nahi duguna da herribide horretan, auzolanean egintzen herribide horretan bidearen Aizkibelen sarreran edo karobi zulo bat dago, dala ondare bat, herriaren ondare bat. Orduan, ondare hori babestu behar dugun zerbait da. Bestalde, orain egin ondoren eskatzen du Aizkibelek legalizatzea aurkeztu duen bidea nun penditzak behar baino handiagoak diren, eta hori izan da arrazoia permuta atzera botatzekoa, baina orain legalizatu nahi du bide bat, bide hori bide alternatiboa, edo ez dakit nola deitu, guk uste dugu Harrobiari behartu behar zaiola bide alternatiboa egitera, baino behar den modukoa. Ze azkenean, beraien alegazioetan arriskuaren gatik egiten zutena, arriskuak jarraitu egingo du, bai, halko dugu pasa, baino arriskua bertan dago. Ze azken finean, Harrobia dago herribidearen erdian.
Vale, pues tenemos en cuenta la aportación. En principio, con lo del calero, evidentemente es patrimonial, entonces habrá que mantenerlo. Y respecto al camino, es un camino particular de ellos. Entonces, no es un camino, ellos dejan el tránsito libre, pero es un camino particular, no es un camino que sea del ayuntamiento ni nada. Entonces, pues si reúnen las condiciones que el Departamento de Urbanismo considere, entiendo que bueno, pues es lo que es. El camino público es el existente. Entonces, permuta no se va a producir. Bueno, lo seguiremos tratando y seguiremos intentando aclarar las dudas que haya. Zerbait gehiago, Ben? Bueno, gure ustez, penditzak ez dula betetzen legea. Ze 20% baino haundiago haundiagoak daude. 25, 30 edo gehiagokoa usartuko nitzake esatera. Pues departamentoekin tratatuko dut eta horrela bada, pues baimenaz diogu emango eta bueno, ikusiko dugu zer neurriak hartu behar ditugu.